Orain dela urte batzuk, martxoaren 8an, eta justu, egun horretan hitz egiten zen gai honen inguruan. Nik gogoratzen ditut martxoaren 8ko manifestazioak, baina ez 2018 urteaz gerostikakoak. Nik lehenagokoak ere gogoratzen ditut, 4 ero, baino juntatzen ez zirenak kaleetan. Hori aldatu eginda, zorionez hori aldatu eginda, baina oraindik ere badago asko itxurakeriatik. Oraindik ere badago asko nolabait gainera datorkigun olatu baten nola edo hala burua atera behar izatetik. Eta oso nabarmena da gainera, oso nik uste dut berehala konturatzen garela noiz den planteamendu genuino bat, hau da, eraldatzailea, ze feminismoa eraldatzailea da beste zer baino gehiago, eta noiz den, itxura, hau da, feminismo kosmetiko bat,